zuek zein egiten du bere baserrian edo bere baratzean, berak bota konpostagailu barrura eta nahastu. Bat, bi, lau, sei, zazpi, zortzi. Uztarpe ikastolara etorri gara, ikusteko zero zabor tailerretan zelan aritzen diren hemengo neskamutilak, guk Gipuzkoa berri eta garbi eta iraunkor baten aldeko apustu sendoa egiten ari gara, eta horretik sinatu dugu hitzarmena bai Arantzadi, bai ikastolen federakundean eta bai kristau eskolarekin. Horrela 1.400 ume ari dira momentu honetan zero zabore tailerretan lanean ikasten eta azken finean nagusioi ere irakasteko, eta horrela lortuko dugu hondakinen tratamendu egokia eta iraunkorra. Duela ja urte desente, agenda hogeita baten bidez, hondakinen gaia lantzen hasi ginen ikastolan, eta hasi ginen birziklapena, eta pixka bat arreta gehiago jarriz ziren etzalako ez egiten, hasi ginen papera sailkatuz, pixkanaka plastikoa sailkatzen hasi ginen, eta gure helburua zen ahalik eta gehiena sailkatzea, eta lehengo urten ingenitun zero zaborreko tailerrak, eta horren ostean, aurten hasi geha organikoare bai bere izen. Ikastolan jangela propioa daukau, sukaldari propioa daukau, eta orduan sartzen genuen organiko guztia nolabait nahi genuen zehatu, eta jarri genituen konpostagailuk, eta hasi ginen konpostagailuen bidez, hemen sortutako organikoa ahalik eta gehiena berrerabiltzen, ikustezte baratzea daukolare bai, eta hortik sortzen duena baratzan erabiltzeko intentzioarekin. Hortaz gain, gelatan bai laugarren zea jarri genuen, laugarren zakarrontzia jarri genuen, eta ikasleek astero arduratzea beraiek jisteaz eta konpostan buelta emateaz, eta pixkat konpostataz arduratzea beraiek bai jabetzeko ze prozesu damakin konpostak, eta azkenean tailerrean ikasi dutena, gutxi gora bera denek, nolabait praktikotasunene bai ikustezaten. Hortaz gaina bai, pilak bai birtziklatze iteu, eta gaur egun ikustez ja, ahalik eta gauza gehienak birtziklatze iteula. Arantzadi darama 78 urte Gipuzkoako natura ikertzen eta zaintzen. Baina konturatu gara baita ere landu behar ditugu belaunaldi berriak, gaur egungo umeak, geroko gipuzkoarrak izango direnak. Horregaitik, Gipuzkoako Foru Aldundiko zero zabor eskolak izeneko egitasmoari esker, ari gara lanean ikastetxe publikoetan, ikastola elkarteko eskolatan, eta baita ere kristau eskolako azpiegituretan. Horri esker, 100 ume pasatzen ari dira. Gure eguneroko bizitza aldatu behar dugu, natura zaintzeko eta hurrengo belaunaldiei usteko lurralde hobe bat. Ikasi dugu, frankismo garaian zen nolako kutsadura zegoen, zen nolako zabortegiak sortu genituzten, eta horregaitik orain landu behar ditugu gure umeak, gure gazteak, berriz ere gertatu ez dadin, iragan batean izan genuen kutsadura eta zabortegi erraldoi haiek. Egia da hasieran numek konpostagailua eta ikusteue eta lehenengo gauza etortze zaie burua animalik, intsektu pila bat, usaitxarra, lehenengo inpresioa ume gehiena hori izatea. Baina egia da ez diala, intsektu badaude, baina izatea gaio txitxarek taula, eta orduan etortzeianen, eta benetan ikusteuen zer dan, eta nola hoi dena pixkanaka, beraiek botatzeu igual, astebeten botatzeu aurreko asten naranja bat, eta horrengo asten ja ikusteu eraldaketa, eta prozesua ikusten dugu aztenen, eta egia da kontzientzia asko zeagoa egite zaiela, eta ia ez die emain besteko nazka edo sensazioi galdu itue asko ikusteakin. Askotan ez jakintasun eukitzeuelako, eta hola benetan bereiek ikusteuelako, eta asko aldatzen da beraien jarrera konpostaren aurrean. Hor zeuden langileak obratan.